Ikusten dut denbora murriztu didatela, orduan saiatuko naiz azkarrago joaten. Mikrofonoak prestatzen dituzten biartean, pizka bat testuingurua jarri nahi dut, eta mahai honi deitu diogu Euskadiko toki garapeneko proiektua. Duela urte batzuk onartu genuen enplegu legea Euskadin, lege hori oso ambizioduna da, eta paradigma aldaketa bat planteatzen du eta funtzionamendu ezberdina. Ez soilik instituzio publikoen arlotik, baizik eta baita beste agenteen ikuspuntutik ere, arlo guztietatik. Elementu gakoa da lege honetan, hornidura bat ematen zaiela tokiko erakundei kompetentziak ematea. Eta kompetentzia horiek idatzita egotea inklusioaren arloan, etxebizitzaren arloan, eta garrantzitsuak izan daitezkeen espazio guztietan. Horretarako, legeak instrumentu bat ematen du, eta hori da lan eta tokiko garapen planak. Plan horiek helburu argia daukate. Eta zein da? Kompetentzia horietan oinarrituta, entitate horiei eman zaien kompetentzietan oinarrituta diagnostiko bat egin ahal izatea eta diagnostiko horretatik abiatuta definitzea zeintzuk izango diren erronkak. Eta zeintzuk izango diren egin behar diren ekintza konkretuak, ekintza horiek ezinbestekoak baitira estrategia horien beharrei erantzuteko. Uste dut hemen daukagula jada gure mahaian, badauzkagula gure hizlariak. Garapen prozesu honetan, aurreko urtean, lehen esperientzia bat izan genuen, pilotu esperientzia bat, eta horretan martxan jarri genuen eredu berri hau. Zaila zen egitea, baina garatu genuen. Proiektu pilotu horren barruan, 11 entitatek hartu dute parte, eta euren borondatez, euren burua aurkeztu dute, nolabait esateko, probak egiteko prozesu honetan. Gaur, 4 entitate ditugu gurekin, 11 horietatik, pilotaje prozesu horretan lan egin dute, oso ondo komplementatzen diren profilak dira, eta erronka partekatuak dituzte. Aurkeztu egingo ditut orain, pizka bat azkar joateko. Fernando Nebreda, Oarsoaldea Garapen Agentziaren zuzendari nagusia da, esperientzia handia dauka tokiko garapeneko estrategietan, eta ikuspuntu argia islatzen du komarkaren ikuspuntutik. Bestalde, Maribi Sarasa Bernat daukagu, Bilbao ekintza epeleko enplegua eta talento arloko atalburua, eta berak badauka ibilbide oso luzea enplegu zerbitzuetan. Bestalde, Gustavo Fernández Billate dugu, Arabako Lautabako kuadrillako presidentea, eta bere ikuspuntua gakoa izango da, ulertu alizateko tokiko garapeneko proiektuak, enplegua, inklusioa, dentsitate gutxiagoko esparru edo eremuetan. Eta Carlos García de Andoain Martin ere badugu, Sestaoko udaleko kultura, oroimen historiko enplegu, sustapen ekonomiko eta herritarren partaidetzako zinegotzia, eta Sestaoko egoerari buruz hitz egingo digu. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik, edo parte hartzea erabaki izanagatik, eta hasteko gustatuko litzaidake kontzeptu apur bat argitzea. Hau da, ni egon naiz begiratzen, eta hala da, lurralde inklusibo bat definitzeko hainbat kontzeptu daude, baina gustatuko litzaidake zuek azaltzea zein den zuen ikuspegia. Zer da lurralde inklusibo bat zuen gunetatik abiatuta? Iruditzen bazaizue, zurekin hasiko gara, Carlos. Izan labur, mesedez, nahiko azkar egin, ez dugulako denbora askorik ere. Bai, mikrofonoa dabil, ez da, ondo entzuten da. Egun noen guztioi, ni Sestaotik nator. Eta zer izan?
Sestao abia puntua edo erdigunea izan da, industria garapenarena, metalurgia batez ere, baita itsasgintzarena ere, eta energiaren krisiarekin, eta industriak behera egin ahala, desindustrializazioa ere pasa zen, eta guzti horrek noski eragina du lurraldean. Eta noski lurraldeak, infraeraikuntza edo etxe bizitzak sortzen ditu, geto prozesuak sortzen dira, kutsadura sortzen du, bizikalitatea jaitsi egiten da, segregazio sozialare gertatzen da, eta aurreko mailarekin lotzearren duela 20 urte, batez ere tresna jakin bati esker, Sestao berriri esker, rehabilitazio prozesu bati ekin genion hiri mailan edo herri mailan. Eta bertan parte hartzen du Sestaoko udalak eta baita Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak. Eta prozesu horretan ekintza asko egin behar izan ditugu. Aipatu dira goizean zehar, adibidez, berriro kokatzeko prozesu konplexuak egon dira, etxebizitzak botatzekoak ere bai, etxebizitzak eraikitzekoa, rehabilitazio prozesuak, komunitate sarea sortzekoa ere bai, familiei akonpainamendua ematea edo lagun egitea, esan bezala prozesu oso zabala izan da. Eta zentzu horretan, galdera aipatu duzu, ez da, zer da lurralde inklusiboa. Niri gustatzen zait esatea lurralde inkluyente edo inkluitzen duen lurraldea dela. Ez da, azken finean, baztertze logikak sortzen direnean, oso indartsuak direnean, bai, egia da, saia gaitezkela egoera horiek minimizatzen, baina erronka handiena da ditugun tresna guztiak baliatzea eta bazterketa hori erabat etetea eta prozesu horiei beste aukera bat ematea edo beste zerbaitekin ordezkatzea. Sestaon, gure irrealitatea dualitatearena da, goiko Sestao eta beheko Sestao. Baina egia da, hiri ikuspuntutik, inbertsio bat egin dugula, hau da, hobe esan da, gure tendentziak inklusibitatea jarraitzen duela. Eta gure gaur egongo erronka da, promozio ekonomikotik abiatuta eta enplegutik abiatuta, hain zuzen ere, egoerari buelta eman diezaiokegula edo egoera alda dezakegula. Baina gero hitz egin dut honi buruz. Bai, apur bat aurreratu zara. Gustavo, zure da hitza. Zer da lurralde inklusiboaren asunto hori? Entzuten da ondo, eske nik ez daukat, bai. Bueno, Arantxa cuando ha hecho la presentación se ha olvidado de una cosa. Arantxak aurkezpena egin duenean, ahaztu zaio kontu bat aipatzea, ez diodalako aipatu, ezin zuen jakin. Ni 4 anairen artean gazteena naiz, 3 anai zarrenek elizan, apaizekin ikasi zuten, apaiz eskolan, eta nik eskola publikoan. Eta nire anaiei abizenez deitzen zitzaieten. Bilate dugu bigarren abizena, eta bilatetarrak esaten zeguten, Fernandez asko dagoelako noski. Niri beti Gustavo deitzen zidaten, izaneko berezia delako, eta etzen beharrezkoa abizenez deitzea, izan horrekin erabat identifikatuta nengoelako. Eta niri inbidia apur bat eman dit, nire anaiei bilate deitzea, eta niri ezakit apaiz eskolan horrela funtzionatzen ote zuten, zergatik, ezakit, baina inbidia ematen zidan, iruditzen zitzaidalako klan baten parte zirela, hau da, talde baten parte zirela, edo are gehiago eskualde baten edo lurralde baten parte. Eta horrek gogorarazi dit, zure galdera, esperientzia pilotuari aipatu zenutenean, hau da, enplegu plan bat sortzea, baita garapenerako, toki garapenerako abizen hori, ez da, agian nik sentitutako falta horregatik hori izan zen, toki garapeneko kontzeptu hori izan zen gehien motibatu ninduena. Iruditzen zitzaigalako, ordura arte ezagutzen genuen paradigma hauste zuela. Enplegu plana ezagutzen genuen, baina toki garapeneko kontzeptu horrek motivazioa sartzen zidan. Izan ere nik sekulako esperantza eta konfiantza dut gure eskualdean, iruditzen zait hori dela ekintzarako maila baxuena, zelula bizitzarako maila baxuena den bezala. Iruditzen zait eskualdean edo lurraldean
politika garatzeko puntu baxuena eskualdea dela. Turismoari buruz ari gara, ekonomiari buruz edo enpleguari buruz. Eta hori motivazio handia izan zen niretzat. Eta lurralde horretan, esperientzia hau sortzen hasi ginenean, implikazio handia izan dute gizarte zerbitzuek eta hirugarren sektoreko agenteek. Izan ere, bazterketaren munduan aritzen dira, enplegua bilatzen laguntzen dute, eta horrek erabat aldatu du esperientzia hau. Beraz, bere garaian, toki garapenera hurbiltzeko ekintza sortu genuen, eta orduan erabaki genuen ez genuela aurrera egingo, pertsona edo kolektibo batzuk kanpoan geratuz gero. Eta hori izan da plan honen leitmotiva edo lurralde inklusio bat sortzeko modua. Hala, pertsona horiek datuen arabera beti geratzen ziren bazter utzita eta hau ezin zen horrela izan. Plan honen baitan egon behar zuten. Eta hori izan zen gure leitmotiva eta hori da plan honek islatzen duena. Eta hain zuzen ere printzipio hori betetzen dugu, inor ez dadin atzean geratu. Zoragarri. Eta Bilboren kasuan, hiri handi baten kasuan, zein da egoera, Maribi? Bueno, nik turismo inklusiboa ez dut gehiegi ezagutzen, naiz teorikoa, ez naiz ausartuko gehiegi garatzera. Baina guk uste dugu, inklusioa ez dela esku hartzeko gune edo arlo zehatz bat. Hau da, hiri bat garatzeko politika guztien baitan egon behar duela inklusioak. Eta kasu honetan, ekonomia garapenari edo enpleguari lotuta, ez da nahikoa enplegua sortzea edo jarduera ekonomikoa erakartzea. Galdera, benetan, zera da, nor ari da parte hartzen garapen ekonomiko horretan eta nor geratzen da kanpoan, hori da garrantzitsuena. Beraz, horregatik uste dugu, inklusioak zeharkako gai izan behar duela, politika publiko guztietan egon behar duela hiri baten kasuan, kasu honetan Bilboren kasuan, hezkuntzan, etxebizitzan eta beste hainbat arlotan. Eta bizkor egingo dut, baina laudatu emango nituzke, nahiko nituzke. Egin dugun diagnostiko sozioekonomiko batean aurkitu ditugu, eta apur bat begiratu ditut. Bilbon, 21.000 pertsona daude langabezian, eta horrek esan nahi du, 6,3ko langabezia tasa dugu, lanik urteak daramatzat lanean hemen, eta hau da nik ezagutu dudan zenbaki edo zifra baxuena. Baina noski, haratago joan behar dugu, jakin behar dugu 6,3 horren ezaugarriak zeintzuk diren. Por bat, zehaztu behar dugu, horrek esaten du, langabe horien artean 60% emakumeak direla. Eta 55 urtetik goragoko pertsonak direla, 57,7 inguru horretan. Honek esan nahi du, langabezian duen pertsonak, iraupen luzeko pertsonak edo emakumeak direla, 54an. Bestalde, Bilboko batezbestekoak gora egiten du, eta Bilbon egia da kopuru handi batean jatorri, edo kanpoko jatorriko pertsonak daudela, atzerritarrak direla, nahiko zifra handia da. Eta agian, egia da beste kide batzuen kasuetan, datu hau ez partekatzen, Bilboren baitan, Bilbo txiki asko daude, 3 distritu daude, Ibaiondo, Rekalde eta Begoña, eta hor, langabezian dauden pertsonen 50% dago. Adibidez, Hautserkoagan, 60%, esan bezala, iraupen luzeko pertsonak dira, langabezian iraupen luzean daude. Horregatik, uste dugu, datu hauekin, inklusioa ez dela aukera bat, baizik eta egiturazko arazoa dela, lehen hasieran esan bezala, eta era koordinatuan eman behar digula emaitza bat. Gainera, ulertzen dugu, lurralde inklusibo batek gai izan behar duela enplegua sortzeko, eta pertsona guztiek aukera izan behar dutela, haien abia puntua edo zein izan da ere, sarbidea izateko enplegu horietara, kalitatezko enpleguetara, eta benetan aukera berdintasunean. Eskerrik asko, Maribi. Fernando, zein da zure bertsioa, zure ere eskualde mailakoa da, zabalagoa da, baina oso desberdina Gustaboren ereduarekiko, zein da zuen ikuspegia? Bueno, ez dut uste hain desberdina denik. Egia da, Oarsoaldea,
Pasaia, Errenteria, Lezo, Oiartzun herriak hartzen dituen gunea dela, Donostiako metropoligunetik ondoan dago. Eta egia da inklusioak politika publiko guztiak oinarritzen dituela, ardazten dituela. Gainera, badakizu Errenteriako kasuan, sari bat eman zaiola Europar Batasunaren mailan, eta inklusio eta aniztasun sariak eman zaizkiola. Beraz, gure eskualdearekiko kontzeptu hau funtsezkoa da. Politika guztiak ardazten dituelako. Oraingoan edo gaurkoan gustatuko litzaidake azaltzea nola ulertu dugun inklusioa edo zer eragin duen enplegu eta toki garapeneko proiektuan. Izan ere, hau da gaurko mahai inguruaren gaia. Eta 3 alderdi gustatuko litzaidake aipatzea. Saiatu garelako alderdi hauek zehazten inklusioa lantzeko. Alde batetik, enplegu planaren kasuan, aukera berdintasuna sustatu behar dugu. Gure eskualdean, edo gure lurraldean, argi dago, pertsonok ez ditugu beti aukera berak dela jaiotzagatik, edo beste edozein egoeragatik. Eta enplegu planak tresna bat izan behar du, egoera hau konpontzen saiatzeko, eta aukerak emateko, edo zer delagatik, aukera horiek izan ez dituzten pertsona horiei. Eta noski, arreta jarri behar dugu enpleguari lotutako alderdietan. Eta baita gizarteratzean ere, baina bereziki enpleguan. Bigarren puntua zera da. Gure eskualdean, oarsoaldean, aniztasuna elementu oso garrantzitsua da. Euskadiko beste hainbat gunetan bezala, gure eskualdean, pasaden mendeko 50-60 hamarkadan, pertsona ugari etorri ziren, garai hartan beste toki batzuetatik, Espainiako beste toki batzuetatik, eta pixkanaka han egokitu ziren, baina noski honek esan nahi du, edo eragin zuen, hainbat ikuspegi topatu zirela, hainbat kultura, hainbat hizkuntza, eta ber. Eta hori izan zen lehen prozesua. Eta orain 20. mendean beste prozesu bat izan dugu. Ez da, kanpoko, beste herrialde batzutako, beste kultura batzutako pertsonak etorri dira. Eta gure kasuan, biztan lehen 6% da datua. 6% Europar Batasunetik kanpoko pertsonak dira. Honek esan nahi du, aniztasuna oso argia dela, hainbat eskalatan, hainbat unetan, eta, bere ondorioak utzi dituela, bere sedimentuak utzi dituela. Plan honen baitan, aniztasuna ulertzen da, erronka badela, noski, baina batez ere aberasgarria dela eta aukera badela. Eta elementu hori gakoa da, hain zuzen ere, inklusioa lortzeko. Eta azken puntu bat aipatu nahi dut. Inklusioa gobernantzaren ikuspegitik, planaren baitako gobernantzaren ikuspegitik. Hau da, inklusioak esan nahi du, pertsona guztiak integratu behar ditugula, jente guztiak integratu behar ditugula, bereziki inklusioaren arloan zerikusia duten horiekin. Eta horretan tematu gara, eta gero aukerarik izan ez gero apur bat zehaztuko nuke, baina hori izan da apur bat gure ereduaren gakoa. Oso ondo, beraz, ikus dezakegu errealitate desberdinetatik abiatuta, azken finean helburua bera dela. Hau da, inorrez geratzea atzean edo kanpoan, inolako espaziotan, eta pertsona guztiak hartatu alizatea haien premien arabera. Hain zuzen ere, bizi proiektu bat garatu alizateko. Esango nuke hori dela azken helburua. Egin dezagun aurrera, plan hauekin. Planek lehenengo fase bat dute, diagnostiko fasean. Izan ere, arazo hauek landu alizateko lehendabizi identifikatu behar ditugu zeintzuk diren arrakalak, oztopoak edo desberdintasunak. Hain zuzen ere, lurralde horietara, lurralde inklusiboetara gerturatu nahi badugu. Zer arrakala, zer desberdintasun ikusten dituzuen, zuen planaren baitan, eta beste gai batekin lotuko dut. Hau, apur bat ordena aldatuko dut. Zer neurri, zuen planean dauden neurri horietatik zein da garrantzitsuena desberdintasun horiek edo arrakala horiek murrizteko. Badakit, izan ere zuen planak irakurri ditut, eta proiektu ugari dituzuela ikusi dut, izugarriak dira, baina gustatuko litzaidake baten bat
aipatzea, zer arrakala ikusten dituzuen. Ez dakit, has gaitezen zurekin, Fernando, zuk amaitu duzu, orain hasi egingo zara. Oso ondo. Bueno, hainbat arrakala daude, guri garrantzitsunak iruditzen zaizkigunak, beti ere, Oarso aldean, Gipuzkoan. Gipuzkoan kualifikazio eta prestakuntza maila altuak ditugu. Gure mailak ere orokorrean, gure biztanleriak inguruan dugun eskualdea baino baxuagoak ditugu. Espainiarekiko ez litzateke hain nabarmena izango, baina Gipuzkoaren aldean bai, apur bat jaitsi egiten dira datu horiek. Eta hau oso garrantzitsua da, gero enplegu aukeretan islatzen delako. Gure kasuan, egia da, langabezia edo arrakaletan batez ere emakumeak direla nagusi. Ez hainbeste langabezian, apur bat bai, baina bereziki enplegu motan nabaritzen da, oda, enplegu partzialean nabaritzen da bereziki. Eta askoz ere gehiago lotzen da emakumearen irudiari, eta baita behin-behineko enpleguari ere edo enplegu ez iraunkorrari. Eta bestalde, aipatu nahiko nuke, 55 urtetik goragoko, eta batez ere 55 urtetik goragoko kolektiboan duen eragina. Izan ere, adintarte horretan, benetako arazoak ditugu, inklusio bideak errazteko. Eta gure ehun ekonomikoari dagokionez, beste alderdi bat, gustatuko litzaidake aipatzea, gure eskualdean, barne produktu gordina, askoz ere altuagoa dela, eskuragarri dagoen errentarekiko. Zer esan nahi du honek? Gure, gailu produktiboa edo gure elementu produktiboak jarduera ekonomiko handia sortzen duela, baina ondori hori ez dela eskualdean gelditzen, izan ere, enpresa asko ditugu eta enpresa horietako asko ez dira eskualdekoak, beraz, aberastasunak ihes egiten digu. Horiek izango lirateke gure eskualdeko arazo handienak. Eta neurriren bat baduzu aipatzeko? Ados, neurri dagokienez, gustatuko litzaidake aipatzea planaren osotasuna. Hau da, plan integral bat, plan oso bat garatu dugu, eta alde batetik zerbitzuak aztertu ditugu, gure garteran dauden zerbitzuak, bestalde aukera izan dugu, programa zehatz batzuk garatzeko, hain zuzen ere, bazterketa arriskuan dauden kolektiboentzat, eta bereziki gure eskualdean gakoa da industria munduan dugun insertzio plana. Esango nuke hau dela gure tresna garrantzitsuena, guk lan egiten dugun kolektiboentzat. Aipatzearren beraz enpresa aipatuko nuke, insertzio enpresa. Maribi, zure kasuan? Diagnostikoari esker, hainbat erronka identifikatu ditugu hirian, eta horietako bakoitza lotuta dago bere arloari. Lan merkatua, prestakuntza eta ez ditut guztiak aipatuko noski ez dudalako denborarik, baina aipatu nahiko nituzke adibidez zer arrakala topatu ditugun, zer oztopo. Adibidez, enplegurako sarbidean arrakalak edo oztopoak daude, lehen aipatu dut, pertsona batzuek oztopoak dituztela etengabe lanbide bat edo enplegu bat lortzeko. Eta ez soilik enplegua lortzeko, beste adirazle edo beste alai batzuen menpe daudelako. Beraz, hor oztopo handia dago, arrakala handia dago eta hori konpondu behar dugu. Bestalde ikusi dugu, kualifikazioari dagokienez, edo eskumenei dagokienez, Bilbok eta beste lurralde askok etengabe jarraitzen dute eraldatzen, eta batez ere eraldaketa digitalari dagokionez, baita eraldaketa ingurumeneko aldaketari dagokionez. Eta sektore batzuetan ezaugarri berezi batzuk garatzen dira. Horrek esan nahi du, langabezian dauden pertsona batzuek ez dutela aukerarik, ez dutela gaitasunik, gaitasun profesionalik edo pertsonalik, eta horiek derrigorrezkoak edo beharrezkoak dira lan merkaturako. Beraz, hor argi dugu pertsona horiei lagun egin behar diegula, kualifikazio edo birkualifikazio prozesuei esker, ez daitezen garapen ekonomiko horretatik at gelditu.
Eta enpleguaren kalitateari dagokionez oztopo handia dugu, kontua ez delako beti kantitatea edo kopurua, izan ere kolektibo batzuen baitan hor prekaritatea pilatzen da, partzialtasuna eta abar. Eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu. Kasu honetan egia da, belaunaldi aldaketa falta hori ere badugu, eta ikusten dugu zailtasuna handia dugula, pertsona gaztea, kualifikazio baxuko pertsona gazte horiek, sektore horietan txertatzeko. Izan ere, aldaketa eskatzen dute sektore horiek, belaunaldi aldaketa, baina zaila da hori betetzea. Bestalde, 55 urtetik goroko pertsona ditugu, eta nolabait lan merkatutik kanpo geratu dira, eta baliteke alderdi hori jarraituz aukera egokia izatea. Gustatuko litzaidake aipatzea, egia da gure ezaugarria izan litekeela, ezta? Lurralde oztopoa ere badugu. Izan ere, auzoen arabera desberdintasun handia dago, bai demografikoki, bai kualifikazioari dagokionez, alderdi guztietan. Eta noski hau konpondu behar dugu, erantzun bat eman behar diogu. Eta badago beste erronka bat, ez da agian hain lotua merkatuari, baina ikusi behar dugu nola egiten ditugun gauzak. Bilboko ekosistema agentei dagokienez, ekimenei dagokienez oso handia da, ekosistema oso handia da, asko garelako honetan lanean ari garenak, ekintza askorekin, ekimen askorekin, baina baliteke hor esfortzu handia egin behar izatea, gure sistema apur bat zatikatua dagoelako, eta independentea delako, eta esan beharko nuke eraginkortasuna falta zaigula, hori lortu behar dugula, eta koordinatzeko tresnak behar ditugula, ez den jartzeko, eta abar. Eta neurriei dagokienez, nik esango nuke inklusioaren maila neurri guztietan agertzen dela, baina apur bat zehazteko Bilboren kasua, guk proiektuak zabalduko ditugu auzoetan edo distrituetan. Nolabait bertan lanean ari diren erakundeek proiektuak egiteko, insertziorako, dela lanean sartzeko, dela auzoko kohesioa bilatzeko, hau da enpleguaz gain. Oso ondo, Gustavo zure txanda. Beste errealitate batetik. Nik kontatuko dizuet zer gertatu zaidan atzo eta gaur artean, eta zera da. Gobernuarekin bilera pila bat izan ditugu, eta egia da gure administrazioa oso txikia dela, eta beraz gure ekonomia garatzeko maila nahiko txikia da, enpresa bat kontratatu genuen honetarako, eta jarraipen zehatz bat egin dugu, bilerak egin ditugu, telematikoki, aurrez aurre, eta atzo bilera bat izan genuen telematikoki, apur bat gaurko eskuartzeak prestatzeko, eta nik ia ez ditut ezagutzen, edo ez ditun ezagutzen, nire ondoan dauden pertsonak. Esango nuke Fernando, nahiko zaindaria dela, ez da, baliatu du ona zetorrela bere amarekin egoteko, eta beraz ama zaintzeko. Esango nuke Maribi oso arduratsua dela, esan dit izan ere oso urduri zegoela, eta ondo egin nahi zuela, eta horrek esan nahi dugu kezkatuta dagoela. Eta Carlos iruditzen zait, ez dut gehiegi ezagutzen, baina iruditzen zait bere ezagutza partekatzeko prest dagoela. Egia da, bileretan elkarrekin egin dugula topo. Zer esan nahi dut honekin? Guk erabiltzen ditugun datuak, kuantitatiboak adibidez, antzekoak direla, leku guztietan, egia da salbuespen, baina antzekoak dira. Guretzat interesgarria zera zen, kualitatiboa, alderdi kualitatiboa, eta nik uste dut zuekin hori lortu dugula, hau da, apur bat ezagutu zaituztet, eta hori zen guk egin behar dugun, ez da pertsonak ezagutzea, eta pertsona horrekin lan egiten duten erakundeak ezagutzea, jakiteko nola bizi duten, adibidez langabezia egoera, edo honi lotutako beste alderdiak nola bizi duten jakitea. Eta horrela, jakin dugu adibidez, emakume asko prest daudela zainketak egiteko. Guk pertsona asko ditugu, zainduak izan behar dutenak, izan ere gure ingurunean pertsona, edo adineko pertsona asko dago, eta hizkuntza kontuagatik adibidez, hauek ezin dira bateratu. Eta hau sekulako porrota da. Izan ere, emakumeak prest daude pertsona zaintzeko, baina asko migratzaileak dira. Eta
aukera dute gizarteratzeko lanaren bidez, baina ezin dute hori egin. Baina, gu garatutako prozesu honi esker, deskubritu dugu gure eskualdean ingelesa irakasten dela, gaztelania edo euskara irakatsi ordez. Eta ikusi dugu enpresek eskatzen dutela erregularizazio prozesuak egitea. Eta administrazioak ez gara gai hori egiteko. Enpresek esaten digute, begira, profil hauek behar ditugu. Eta horrelakorik ez badago, beste profil batzuk onartuko genituzke, ezain prestatuak, baina prest egotea, ez? Prest egon behar dute. Baina, noski, prestakuntza edo formakuntza hau oso zaila da. Eta prozesu honi esker lortu dugu hau guztia. Edo ezagutu dugu hau guztia. Eta esango nuke hor daudela oztopoak. Ez gara gai izan, hain zuzen ere, gai izan gara pertsona horiek ezagutzeko datuetatik haratago. Eta regularizazio prozesuan ikusi dugu, emakumeak agertu direla, adinekoak zaintzan ari ziren, eta haien egoera ez dago regularizatuta edo araututa, eta joan dira haiek kontratatzen zituzten pertsonengana ikusteko zer egin behar zen. Eta noski hau pertsonekin egonda bakarrik ezagutu dezakegu, pertsonekin lan eginda eta haiekin dauden agenteekin lan eginda. Bestela ezinezkoa izango litzateke. Eta horiek izan dira erronkak eta oztopoak. Nik uste dut nahiko ondo egin dugula, hain zuzen ere, gertuko kontaktu hori izan dugulako pertsona horiekin. Eta proiektu nagusiari dagokionez, bi esateko aukera dugula esan duzu, ez da? Bi esan ditzakezu. Ez, bakarra esango dut, berdin du. Nik esan nuke enplegu zentroa izan dela garrantzitsuena. Gure bizipena zera da. Lanbidek espedientekin egiten duela lan, eta enplegu zentroa pertsonekin egiten duela lan. Eta iruditzen zaigu hori dela lan egiteko eredua, pertsonak ezagutu behar ditugu, jakin behar dugu zer eskuragarritasun duten, zer arrisku dakartzan horrek, eta gure kasuan enplegu zentroaren bidez egiten da, oso ondo egiten du lan, eta egia da, kexa dugula, enplegu zentroetan, noski egia da lanbide dela, ez da, ez dugu lanbideaztu, baina urtero sortzen dira, hau da, deialdi bat aurkezten da, enpresak joaten aurkezten dira, eta hori amaitzean zentroa itxi egiten da. Eta hurrengo deialdia atera arte, enpresak ez dira aurkezten, ezin dute aurkeztu. Eta gure eskualdean, uste dugu, derrigorrezkoa dela enplegu zentroak irekita mantentzea denbora zehar. Eta funtzio administratiboa izateaz gain, enpresei ere aholkularitza hori ematea eta prestakuntza premia horiek detektatzea. Eta bestalde, lana ez da hor geratu behar. Prozesu horien jarraipena egin behar da, kontratazio prozesu pertsona horien jarraipena, ikusteko ea beharrezkoa den beste ekimen batzuk aurrera eramatea, pertsona horiekin lan egitea, ea lortu duten gizarteratzea, enplegua lortzea, eta beraz gure apostua zera da. Gutxienez 4 urterako enplegu zentro bat sortzea, nahikoa zuzkidura izatea, eta alderdi hauek lantzea. Oso ondo. Oso ondo, Carlos, ea ba. Bueno, diagnostikoan argi eta garbi agertu da kronifikatu den arazo bat, ezta? Izan ere, herrietan, langabezia handien duen herria dela. Analisi bat egiten badugu, azken 40 urteetan, arrakala bat egon da. Eta hori identifika dezakegu, Sestaon, langabezia arloa, langabezia maila, Euskadikoa bikoizten duela. Gaur egun 7% inguruan daude Euskadin, eta gu Sestaon 14,2 da gure langabezia tasa. Egia da, evoluzio bat egon dela, momentu batzuetan hobekuntzak, beste batzuetan beruntz joan gara, zikloak egon dira, baina egia da gap paralelo hori egon dela, eta hori 4 hamarkada hauetan gauzatu egin dela. Beraz, guretzat oso garrantzitsua zen, eusko enplegu legeak planteatzen zigun erronka gauzatzea, planifikazio estrategiko bat garatzeko zentzu honetan, eta lehen aipatu dudan prozesuarekin lotuz, errehabilitazio prozesu hori gure herrian,
lan egin behar dugula, erronka hori horri aurre egitea beharrezkoa zela, eta horretan gaude, lan hori garatzen ari gara, eta gaur egunia 2000 pertsona daude, langabezia egoeran, eta horietatik 792 errenta bat jasotzen dute. Diru sarrera bat daukate, eta hor harreman sendo bat dago, ezta. Izan ere, saiatu behar gara pertsona horiei laguntzen, eta zaurgarritasun edo dependentzia egoeran dauden pertsonei, egoera horretatik irteten laguntzen. Gaur egun, 574 pertsona daude, adin ertaineko emakumeak dira, 35 eta 55 urte bitartean dituzte, eta lan esperientzia izan dute. 377 pertsona daude epe luzeko langabezian, eta esan behar da gehienak 50 urteko pertsonak edo gehiagokoak direla, eta azkenik 279 pertsonea daude, 35 urte gutxiagokoak, eta horiek hangoak dira, eta baita migratzaileak. Genero arrakala bat dago, genero arrakala garrantzitsua, formakuntza arrakala bat ere badago, izan ere, langabezien dauden ehuneko 70ak ez dauka unibertsitate formakuntzarik, eta ez dauka lan arloan formakuntzarik. 12 puntu ditugu ikerketa primarioetan, Bilbo handian baino, eta 11 puntu gutxiago ditugu unibertsitate tituluei dagokienez. 7tik bat dira unibertsitate ikasleak, eta Bilbon ordea 4 pertsonetatik pertsona bat joaten da unibertsitatera. Nazionalitate arrakala bat ere badago, 18%, ia 20% langabezian daudenetatik etorkinak dira. Proiektua planteatzerako orduan, gure 4 helburuetariko bat da inklusioarena, lan inklusioarena alegia. Badaude proiektu asko, kontratazio publikoarekin lotuta, politika sozialekin lotuta, badaude etxe testu inguruan planteatutako proiektuak, Gustabok aipatu duen bezala, baina nik nahiko nukeena da errefortzu bat planteatzea plangintza publiko horietan, formakuntzari dagokionez, zeharkako almenei dagokionez, laguntzari dagokionez, orientazioari dagokionez, horrela, lan egin ahal izango digu, ez soilik soldata bat jasotzeko pertsona horiek, baizik eta zaurgarritasun egoerak daudenean, egoera hori sendotzeko, egoera hori konpontzeko, eta subjektuaren bizikalitatea hobetzeko. Eta horrela inklusioa sustatu egingo da. Nire ustez proiektu garrantzitsuena da ikasleen eskola. Altos Hornos Bizkaian zegoen, gaur egun zaharberritzen ari garen eraikin batean dago, 6.000 metro karratu baino gehiagokoa, eta Somorrostroko ikasle eskola eredutzat hartuta, ArcelorMittal edo Sidenor, edo Ingetim, edo Aiseawin, bezalako enpresekin elkarlanean ari gara. Enpresa horietan badago, formakuntza prozesuak oso espezifikoak garatzeko disposizio bat. Eta enpresek daukaten beharrei egokituta. 6 hilabeteko formakuntza prozesuak dira, eta horien bidez lan industrialera ateak ireki aldira. Erreleboak egon daitezke, belaunaldiai dagokienez, eta migratzaileak hor barruan sar ditzakegu. Gaur egun ez dago euren mugan industrian sartzea, baita emakumeak ere. Izan ere, industria enplegua oso maskulinizatuta dagoen sektorea da, eta apustu sendoa dago emakumeek ere honetan parte hartzeko, honetan pausoak emateko, berdintasun abiapuntutik abiatuta, enpleguaren arloan. Lan egiten ari gara proiektu honetan, esperientzia bat egon da Aiseawin-ekin, eta horrek markatzen digu diputazioarekin, Bizkaiako Diputazio Foru Aldundiarekin elkarlanean aurrekari bat, ezta?
Hori da beraz, daukagun hau proiektua aurretik eta Eusko Jaurlaritzatik ere laguntza izatea espero dugu. Saiatuko gara, bai, noski, niri dagokidanez behintzat, bai, saiatuko gara. Nik eskerrak eman nahi dizkizuet lauroi, uste dut eman dizkiguzuen diagnostikoak oso zehatzak eta onak direla, denok ditugu erronka komunak. Están muy bien definidos. Eta oso ondo definituta daude. Zuek emandako neurri guztiak oso zehatzak eta oso ondo orientatuta daude, zuen helburuetarako, eta mundu guztia animatu nahi dut, plan horiek publikoak egin aldiren unean, plan horiek ikusteko, analizatzeko, izan ere aldaketa garrantzitsua suposatzen dute gure funtzionamenduan, modu edo ezberdin batean, ezta? Bukatzea nahiko nuke, 7 minutu ditugu, oso eraginkorrak izan behar dugu denbora honetan, badago tratatu nahi dugun gai bat. Inklusioa zerikusia dauka politiken diseinuarekin, eta horretarako nik uste dut gobernantza elementu gakoa dela, funtsezkoa. Jakin nahiko nuke nola antolatzen ari zareten elkarlan hori eta nola bermatzen duzuen zaurgarritasun edo zailtasun gehiago dituzten kolektibo horiek barneratzeko, bai arlo sozialean, bai lan arloan, haiek ere nolabait parte hartzeko prozesu honetan. Oso labur, bai, bestela bronka botako digute. Orduan, zurekin hasiko gara, Gustavo. Bai, presio asko, denborari dagokienez, hemen badaukagu, ez duzu ikusten publikoan, baina hemen badaukagu erloju bat, azterketak zuzentzen genien zizkigutenean bezala. Gobernantza ereduari dagokionez, gure enpresak, kontratatu genuen enpresak proposamen bat egin zuen, eta nik nire jakintxarlora bideratu nahi dut hori. Ekosistemei buruz hitz egiten dugu, ekosistema batean, hainbat esparru uztartzen dira, 4 ekosistema ezberdin daude, bata arlo soziala, bestea enpresa arloa, bestea formakuntza arloa, eta bestea parte hartzea enpresetan. Korredore ekologikoak dira, egin artean komunikatuak egoteko, ekosistema zentral batean, eta hor koordinazio figura bat egongo da, gainbegiratze figura bat, eta hor zaintza figura bat ere egon behar da. Hau da, talde horietan lan egiten duten pertsonetin, kuadrillak deitzen dizkietnik, erosoago sentiarazten nauen terminoa delako, haiek gustura sentitu behar dira, eta modu positiboan lan egiten jarraitu behar dute. Primeran, Maribi? Gure aldetik esfortzu handia jarri dugu gobernantza ereduan, uste dugu gakoa dela guretzat, ez soilik planaren barruan, baizik eta gobernuaren arlotik ere, uste dugu dena oso ondo lotuta eta finkatuta egon behar dira, errakalarik ez egoteko, eta erabaki dugu hainbat maila egotea, enplegu eta garapen sozialeko maila estrategiko bat egotea nahi dugu, gero izango genuke grupo edo talde eragilea, hori instrumentalagoa da, eta gero 3. maila bat egongo litzateke lan taldeena alegia. Haietan, talde guztietan, entitate ezberdinek hartzen dute parte, eta haiek zailtasun gehiago dituzten pertsonentzat lan egiten dute. Helburuaren arabera lan hori egokitzen da, espazio horretan, baina hala egiten da. Azpimarratu nahiko genuke Bilbok 2 inklusio mahai dituela. Bilbo Zaharrekoa eta Otxarkoagakoa. Hor baditugu ordezkatuta, ez soilik lan egiten duten eta pertsona horiekin dauden eta kolektibo horiekin dauden pertsonak baizik eta baita sistema guztiak ere, parte hartzen duten sistema guztiak, eta nik lehenagoko aipatutakoa itzuliz. Uste dugu oso garrantzitsua dela pertsonen dimentsio osoa barneratzea, eta inklusio mahai horietan ordezkatuta daude sistema guztiak, hezkuntza, osasuna eta bar. Gustatuko litzaiguke, edo, gustatuko litzaigukeen, inklusio gehiago egotea, bide luzea daukagu oraindik jorratzeko, eta guk 8 helburu estrategiko definitu ditugu planean, eta azkenekoa zeharkakoa da beste 7ekin, eta hori gobernantza da, hain zuzen ere. Fernando, oso azkar, mesedez.
Bai, gure kasuan, eta iatzai denborarik geratzen, beraz, oso labur, gobernantza eredu oso osatuta dago, komertzioa, industria dago, baina, inkluso eri dagokienez, zerbitzuak egon behar dira, indar hori sustatzeko. Gipuzkoan gobernantza eredu bat dago, oso ondo errotuta, duela ja urte batzuk, eta hori, inklusio mailetan dago oinarrituta. Inklusio mailetan, agente publiko eta pribatu guztiek hartzen dute parte. 26 agente daude, konkretuki. Udaletxeen zerbitzu sozialak daude, lanbideko bulegoak ere ordezkatuta daude. Eta alde pribatutik, 3. sektoreko entitate guztiak daude, ez ditut denak aipatuko asko direlako. Baita enplegu zentroak ere, eta hainbat eskualdean dauden hainbat enpresa ere, gurekin elkarlanean ari direnak, eta guretzat garrantzitsuena da lan hori egin ahal izan dugula, eta eredu hori sendotu ahal izan dugula, funtzionatu du eta funtzionatzen jarraitzen nahi dugu, gakoa delako guretzat, ezinbestekoa delako guretzat, eta proposenak hortik abiatuta eraiki direlako. Ez dugu orain sortu baizik, eta hortik abiatu direlako gure proposamenak. Carlos, oso denbora gutxi duzu. Bai, gure garapen plana, enplegu plana da, Sestaon. Ez da udaletxeko plana. Hor lan egiten dugu, baina horretarako, 4 saioetan zehar 3. sektoreko entitatekin lan egin dugu, Sestaon, sekretario hijitoen integrazioa, eta hainbat erakundek parte hartu dute, Somorrostrorekin ere harremanetan aritu gara, eta hor badago lan prozesu oso bat, mahai bat eratzeko, eta inklusio eta enplegu mahai bat sortzeko. Aktore nagusiak enpresak dira industriaren sektorean, baditugu Ibaiko herriberan, baita zerbitzu eta logistika enpresak daude, Atxeko partean, Sestauko hegoaldean. Hor, elkarlan soziala eta enpresaena sortzen ari gara, zertarako? Udaletxetik haiei esateko interesatzen zaiguna lehiakortasuna dela, eta enpresek egiten duten aportazioa herriari. Ez soilik nork irabazten duen kaikuaren babesa, eta hor istiluren bat egotea, tximenea, altuera, hor non egon behar den, hori, tximenea eta logistika hori, ez dugu hori eztabaida mota horiek nahi. Elkarlan sendo bat nahi dugu enpresa guztien artean. Eta 36 segundo geratzen zaizkit, itxi behar dut, baina Sestaon lan egiten duten 96ak Bilbo handian lan egiten dute, Bilboko zonalde metropolitanoan. Beraz, langabezian dauden pertsona gehienek Bilbo handian lan egin dezakete gehien bat. Pizka batxut zoilik, Sestaon. Izan ere, behar dugu udaletxetik eta diputaziotik hori bultzatzea. Diputazioak dauka ahalmen gehiago Bilbo handia ordezkatzeko. Orduan, hor elkarlan sendo bat behar dugu, primeran. Oso ondo denbora aldetik, oso zehatz. Primeran. Oso garrantzitsua da gobernantziaren kontua, bai, ez da soilik zer egiten dugun, baizik eta nola egiten dugun eta norekin egiten dugun, gakoa da, noski. Amaierara iritsi gara, oso argi geratu zait, lurralde inklusiboetara jotzeko, arrakala horiek identifikatu behar ditugula, hurbiltasunetik, gobernantza ereduak sendotu behar ditugula, partaidetza ezinbestekoa dela, eta uste dut hau helburu nagusia dela, eta enplegu legeak helburu hori zuela zehazki. Gauza horiek definitzea, enplegu planak garatzea, gauzatzea, eta plan horien protagonistak zuek zarete, hemen dauden pertsona guztiak dira, eta aktore guztiek hartzen dute parte eta denak dira protagonistak. Eskerrik asko, eta zuen partaidetza eta bertaratza eskertzen dizuet.